ez da lurtarra gehiegi esplikatu gabe, ez? Kontatzen du bidai bat, musika talde baten kondaira bat, ez? Manu da protagonista, eta Manuren objektiboa da Estela Panini izarra handia ezagutzea, ez? Bere maitasun platonikoa esango genuke, ez? Badu liburuaren nolabait ispiritua, baina gero beste leku batera eraman dugu, ez? Ez dauka zer ikusik. Saiatu gea osagai mordoa jartzen, helduentzako kodigoetan eta beste batzutan umeentzako kodigoetan. Baina historia nolabait zuzendu dago a todos los públicos den da bezala, ez? Liburuan agertzen dian musikako erreferentzi guztiak musika klasikotik datoz, ez? Eta nahi izan gendun hori alde batera utzi eta nolabait gaur eguneko musikako erreferentziak jarri, ez? Gogokoena salegi, ez? Da pixkat pelikulako gaiztoa, ez da oso gaiztoa, baina bueno, gaiztoa edo maltzurrena, ez? Apirilaren 8 aurrera, zinema aretoetan.